etorri gamer hauntzira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ondo etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko 9. atalara, danera 106. atalera iritsika, eta badakizuen bezala, astero Gamerauntziaren Twitch kanalean, astelenetan 5:00 batzen ga, eta gero naiz irratian asteartero entzun gaitzakezue gabeko 12:00 aurrera. Eta noski, gero diferituan ikusi eta entzuteko aukera izango duzue, ebooks, Peertube, YouTube, Spotify eta bestelako plataformetan. Gamerauntzia komunitateren berri izan eta parte hartzea nahi baldin badozue, beti gamerauntzia.eus webgunean sartzeko aukera daukazue, eta bestela Gamerauntzia bilatu eskero Telegramen, bertako kanalera batu, eta bertan edozer gauzari buruz eztabaidatu leike. Gaurkoan ez daukagu Landeruntzu eta gurekin, ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dago Aritz Odriozola. Opa, atzaldean Aritz. Atzaldean, Damian. Bueno, Ze moduz? Ondo. Landerren falta botatuko dugu, ze bera da gure hirukote honetatik gehien dakiena bideojokoetatik. Eta albistetatik desde logo gehiena dakina. Gure kasetaria Lander, da? Así que... Eta guia dedikatzen ga, jolasten ditugun gauzei buruz berbetan, berba egitera. Yeah. Eta azkenean Landerrek ezagutzen ditu enpresa, konpainia, joku berriak, eta hori guztia. Baina, bueno, esku honetan utzi gaitu, azkenean bere albisteekin montatu dugu gidoia, eta, bueno, gora analisi txiki bat egiteko ia denborari daukagun. Eta, ez dakit, nahi baldin badozu, albisteekin hasiko ga? Saiatuko gara maila mantentzen, ez nola ateratzen. Hori da. Albisteak. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, lehenengo albistea izango zen Ubisoftek, azken aldean hainbeste hitz egin dugun Ubisoft, ero Bugisoft, ero nahi duzun bezala, ez, Ubisoftek, Rayman berpiztu nahi omen dau, eta, bueno, enpresa frantsesak Montpellierren eta Milanen dituen taldeekin, aspaldiko pertsonaia honen obra berrisa garatzen hasi dela iragarri dau. Kotaku agerkariak jakitzera eman da benez. Ez dakit Raymanera jolasterik izan zinuen supere garaian, Aritz? Bai, ibili nintzen. Baina, Rayman ja geratzen zait bideojoko bat, oain dela urte pileko bat, esan epoka batekoa oso zaharra geratzen zait. Gero bakit, uste zerbait atera zutela, baina Rayman haitzen detenean, beti lotzen dut Ubisoft, garai bateko Ubisoft zahar harrekin. Oraindik, igual Assassin's Creeden lehenengo jolasetan edo zabienakin. De hecho, uste gainera, aurreko baten ikusten nun eta bideo bat Ubisoftei buruz, Rayman bera izan zala Ubisoftei zea hori mantziona, ez? Fama hori eta ekarri zion jolasa, beraz. Imagina, zute ze garaitako zea batez, saga batez egian hitzeiten. Bai. Plataformen munduko... klasikotako. Ez dakit, hasieratko, lehiakide bat buruz, ez? Esango zen. Edo bentsate pretenditzen zebana, ez? Ola sartzea pixkate industria hortan. Bueno, esaten da benez, une honetan, garapen prozesuan lehen pausua bakarrik eman ditue, osea, esplorazio fase batian dabiltz, eta Raymanen abentura zaharren berregitea izango otedan, ez dakigu, edo bideojoko guztiz berria, ez? Raymanen oinarrituta. Karo, eman dut aukera alde batetik nostalgiatik tiratzeko, eta bestiak berriz implementatu lehizken movida berri guztiak, ero, ez, teknika, mekanika eta guztiak esartzeko. Bai. Ez dakit ze izango esan zuhurragoa, eta batez be momentu honetan Ubisoften txat. Zezuk esan dazo moduan oso atzera geratzen da, eta ez dakit ze puntutara ino, ez, lehenko jokalari horredanak, egongo dien hor, Ubisofte konsumitzeko. Ikusten ari gara, atea zutela 2017an, irudietan Twitchetik ikusten ari dianak ikusten dute, 2017an Switcherako bertzio bat atera zuten, non ikusten denez Mario eta Luigikin alako crossover txiki bat agona,
jaskeran eutxuran behintzat. Baina, karo, esker Rayman ez dakize puntutara ino. Osea, bere publikoa bauka, hori garbi daukat. Ze jende asko entzuten dut, Rayman zeatik ez dago Rayman berri bat, eta baina ez dakize puntutara ino publiko hori nahikoa izango dan handia horrelako jolas baten garapena konpentsatzeko. Hori izanik ere baita ere, Rayman jolas batek ez zait iruditzen produkzio kostu izugarri handa izango dunik Assassin's Creed bat bezala adibidez. Hortaz ikusi beharko da. Eta nik uste du Ubisoftek hasi behar dala pixat baita ere exito aukizuten jolas hauetara pixkat itzultzen, ze azken urteetan nik esango nuke gehien bat Ubisoft hiru sagatan oinarritu izan dela, Assassin's Creed, non ja infinituraino esplotatu duten, beste izango litzake Far Cry, baita ere azken urteetan ez da bina oso ondo, eta bestea zentzan baita ere horrelako txedana mundu irekian oinarritzen dana, ez zaiten etortzen, mihin puntan dago baina ez zaiten. Baina, bueno, Ubisoftek jokatu du formula hortara, mundu irekikora, eta hasieran ondo funtzionatu zion, baina ja jendea pixa da aspertzen nahi da, ze ja da joko praktikamente berdina, baina eskina aldatuta bezalaxe. Hau da, orain da... Rainbow Six, igual, ez da nahi zingan? Rainbow Six ez da mundu irekin. Bueno, bai, Rainbow Six, bai, batzu badia. Venga, bueno, bada... Tom Clancy's da, hori da. Tom Clancy's Rainbow Six, bai. Hori da. Vale. Eta gero, bueno, ondala gutxitara da ben Star Wars Outlaws, eta... Beste bat. Osea, eske beti da formula berdina, baina kareta aldatuta. Star Warsen kareta jarrita, edo Far Cryna zea batena, Assassin's Creedena, eta beti da berdina. Eta orain, ikusi denun, aurreko irratzea baten aipatzen denun, Star Warsen salmentak oso eskaxak izan diala, eta de hecho, Ubisoften zati handiena zea da. Burtsara dago irekita eta hortaz akzionista dauzkate. Eta akzionista talde batek eskatu du, neurri konkretu batzuk eskatu dizkio Guillemot familiari, eta en parte ez dakit ezote zuten eskatu Guillemot familia kaleratzea bezala. Hortaz. Ez dago Ubisoft orain momentuan egorarik onenean, nik uste Rayman bat horrelako bat atera eta lortuko aluke pixkat berez zaukan publiko hori berrez engantzatzea eta Ubisoftek bere garain eukizun magia pixkat hori berreskuratzea, ondo leukela. Eta ero hori baitare bideoan Ubisoftenatik ikusten komentatu duten hartan, ikusi ditun Ubisofte dauzkan estudio kantitatea eta literalmente nik ez dakit benetan, ez dakit beste garatzailerik badagon munduan, beste estudio dauzkanik. Ez zait okurritzen zen. Horrein gutxi ikusi ginen, ez? Tarta bat, eta ikustazien esain ez euskan zenbat estudio, eta Ubisoft zan handietako bat, baina badare, ez? Beste... lau bost bat. Bueno, estudioak inezan nahi dut ofizinak, Porque Ubisofteko ikutu gutxienez, igual, 40 ofizina munduan zehar zabalduta. Ja, ulertzen dut esaten duzuna. Eriko zinek idaz... Eta jendia bakarri baizik eta daukan dispertsioa, ez? Bueno, bai, eta jende kantitatea baiz, eriko zinek txatean ipentzen du, 20.000 langile dauzka. Eta 20.000 barbaridadea da, bideojoko enpresa atentzat. Bai. Hortaz... Pentsau, erik ezinik bintzen du, Google bateatik egitzeten. Google baino jende gehiago dauka Ubisoftek, hortaz. Ezke hori errentagarria egiteko eta jende guzti horien soldata mantentzeko, ez baituzu gauzak ondo egiten, kia horrara zoaz, baina etxando letxe esaten dana. Así que... Bai. Bueno, pixkat itzuliz, ez? Raymanen remake ontara, zurrumurruek dinue Project Steamboat izenekin bataiatu dabela, bideojokua, eta remake bat bezala izango zala. Bai, ez dakigu ziuron jokan, baina itxura hori ukilikero, bentsa zurrumurru bat baseuan, ez? Hori izate zebana. Eta Michel Ancel sortzaileak
85an sortu zeban lehenengo Raymana, eta gero 2020an bideojokoen mundutik aldendu izan, ze justu hau zegoan Beyond Good and Evil 2 proiektuan sartuta, eta hainbat arazo euki omen zitsuan lankideekin, eta aldein zeban. Eta hoin justo, Rayman berriakin, aholkulari lanak ingo ditu, Ansel honek. Bueno, Beyond Good and Evil esan duzu, beste jolaz bat Ubisofteko daukana tinteroan, 30.000 urtetan. Baina, bueno, gutxenez, jakintza hori badauka, eta Ubisoften historiko bat izan da, aholkularitza lan horretatik pixalt bideratu zakeen lana. Eta esan duen bezala, Rayman historikoki saga bat da, bueno, bideojokoen historian bere toki importantea izan duna, eta azken aldean remakeak eta ikusten asko nahiko ondo funtzionatzen dutela. Aurreko irratzean orain dela bi komentatu genuna Silent Hill 2 oso ondo atera da adibidez. Raymanekin ere berdina lortzen duten, ez? Zerbait atraktiboa. Bai. Alata be, Raymanen albiste hau, omen dator beste albiste baten pixkate oi hartzuna isilarazteko asmoakin. Ze gogoratzen doze, oindala egun batzuk Prince of Persia The Lost Crown bikainaren talde guztia desegin zebela, azkenean origami albistegian irten zan, eta esan zeben hori, Prince of Persia basi joiala, eta taldekideak beste proiektu batzuetara bideratu zituen. Orduan, gainerako garatzaileak eta bideojokuak hemendik bidaldutako jendearen esperientziaz balietuko diela, esate zeben, baina, karo, 2023an estrenatu zen Metroidvania txukun horrek, ez? Nik uste dute berez kritikako zonak di, etxeban igual saldu pentsatzen zebenan beste, baina oso joku ona irten jakuen, eta ez joan bete berrikuspenak, eta Ubisoftentzat etzan nahikoa izan saldu zeban hori, eta egin zeban hori, azkenean kritika ona lortzia be potentia da, ez? Olako enpresa batentzat, eta bueno, desegin egin dago eta beste gauza batera. Bai, pena bat, lehen gauza estudiagatik, naiz eta jendiaz bada kalera joan, berlokatu gaute ere, pena bat ze, estudio batek lortzen duenean sinergia on hori eta jolas on bat egiteko, pena bada berri separatu berri izana eta proiektu ezberdinetara eraman izana. Nahi bildurra bat eitena da, berlokalizazio honekin, jende hauenakin, eta esan dezun bezala, Ubisoftek espero dula, hau amendik lortu duten esperientzia aporretxatzea beste atzutan, ez ote duten jende hau emango, leheno aipat dutena, ez? Betiko jokoa egitea, mundu irekiko Assassin's Creed-a, mundu irekiko Far Cry-a, eta bar. Nik uste, Ubisoftek olako jolaz gehiago berditula, Rayman, Prince of Persia, baina zanet, ez dana mundu irekiko eskema hori, sotakabai horre egiten du naziak. Igual ez da kristonetako arrakazta eukiko momentuan, baina zu sortzen mozu nitxo bat, eta saleak sortzen bat baditzuzu, seguramente, gero, batuko dio, olako saiakeretara, eta zuk esan duzuna, estudio bat daukazu, taldetxo bat daukazu, oso ondo funtzionatzen da joku mota bat egiteko, igual euki, balore hori eta saiatu gorre beste zerbait sortzen. Gainera, estudio hau, Prince of Persia intzuena, nik ez dut uste hain handia izango zanik, eta esan badeu, 20.000 pertsona baldin mauzkatzu, nik uste zein dezakezula. Mantendu itzazketzula horiek, eta igual beste estudio batzutatik karri jendea, igual, baina ez dakit. Que por cierto, orain gogoratu naiz, Ubisoften zurrumurrua dago hor, airean dagoena, Tencentek erosiko ote duna gian. Baina, bueno, hori igual, urrungo aterako usten deu, landar dagoenerako, arek zeuru gehiago da kreata. Bai, zeu ze jakingo zeban, bai. Ez bukatzeko honekin nahi badozu, eta pentsatzen dut Ubisofti buruz jartungo dugula aurrerago. Bai, honek ez du maten epe motzean zengo danik. Moztuko danik. Bai, komentatu da Prince of Persia honekin, bideojoko originalen dako ordainpeko DLC bat, zein doako 3 eduki gehigarri handi prestatzeko aukera auki dabela talde honek, eta bitxartean Prince of Persia berrixa prestatzen jarraitzen dabela, The Rock Prince edo The Rock Prince of Persia dauka izena, eta
dagoeneko PC-an probatzeko aukera dago sarbide goiztiarrean. Ba, beira. Ala eta be, esan behar da, egoera ez da bat ere ona Ubisoften, joan dan astean Ubiko langileak greba orokor bat egin zeben, 700 langile baino gehiago parte hartu zeben soldata hobetzera eta telenara sendotzera, bideratutako 3 egunetako greban. Eta zuk esaten dozuna, azkenean 700 langile ez da gutxi, Bai. Eta, bueno, esaten nahi duen gehan, ez? Ubisoftei aizezkio aurkariak ez dezango, baina arazoak altxatzen duen harri bakoitzetik ertetzen, langileak ez daude kontentu, ikusi ez duten bezala grabain dutena, akzionistak ez daude kontentu, haibienak esaten, haibien Guillemot familiak alde batera utzi behar dula, Tencenten zurrumurroa hor dago, hartuko ditun, salmentagonak ez dia izan, jolasak arreta daude, beraz. Ez da, nik uste dut, aspaldian asko igala hitzeiten Ubisofteatik eta zoritxarrez jarraituko degula hitzeiten, Hoixe bera esan bihan eban, justo. Bai. Baina, bueno, pixkat Ubisoft aldera batera utziz, etorriko gea beste bideojoko batera, dana Monster Hunter Wilds, bakizute, jolas mundu irekiko hau, halako monstroen aurka borrokak egin behar dituzuna, menperatu behar dituzuna, eta bar. Negi inoiz ez naiz ibili, eta zenbait jendek komentatu jate Pokemonekin zerbaiteko antzerakotasuna daukala, baina inoiz ez dit pratzeko zea hori ez dut eukik, kemenik euki. Eta igual, noiz bai pratu behar dut, porque egia da ikusgarria dela. Eta, bueno, Monster Hunter berri hau garapenean zegoela genekien, jada, baina Capcomek adirazi du beta irekiaren datak zein izango diren. Urriaren 31an hasiko da, beta irekia, hau da, Twitchetik intzuten aizeaten onzat ostegun honetan, aterako da, Halloween eguna da ez, Damien, kezkiz hau? Osteguna, bai, bezperaz. Eta, bueno, ostirala gainera jai da, beraz aprobetxatzeko azte aukera luzea daukazuten, ebezute. Eta, 3 egunetan jokatu ahal izango zute, azaroan 3 arte. Jokoaren... Eta, barkatu, hau izango da, ze plataformatan, badakite pixka saltatzen abiela, baina kuriosidades. Jolasa batera beharte plataforma berrietarako eta PC-erako, PlayStation 5, Xbox Series konsolak eta PC-erako. Eta, bueno, pixat, ze aurkitu ahal izango dugu beta irekian, adibidez, jokoaren gune, esan dugu, mundu irekikoa da, baina gune itxi bat izango dugu, mundu ireki horrena. Helburua jartzen dutena beta irekia hau egiteko da, sareko konexio hori eragokian funtzionatzen dula konprobatzen nahiko dute, zeurazki zerbitzariak ondo dabiltzala, azken fina holako jolasak, eta hemen ere aukera izango dugu sareko beste jokalariekin batera jokatzeko, beraz, nik uste dut hori ere proban jartzea nahiko dutela, ze puntutaraino zerbitzarik ondo aguantatzen duten, edo zerbitzarietatik metrika horiek atera, eta ikusi non hobekuntzak egin behar dituzten, edo non dijusten ondo. Eta gero baita ere, leo izango dikuna, beta ireki hau izango da, pertsonaian, editore sakonean barneratzeko eta probak egiteko. Eta gainera, gauza bat ona izango du beta honek, Capcomek egin duna, eta haure beste garatzea atzuk egiten dute, eta nik uste nahiko egokia dela, eta da, adibidez, pertsonaia batzuk sortzen baitugu, pertsonaian editore hauekin, gero almena izango dugu, pertsonaia hori joko finalera eramateko. Hau da, artxibo horiek gordetzen dianak, gero kargatu ahal izango ditugu jolas oso ateratzen danean. Gainera, beste jendeakin online ibiltzeaz gain, Monster Hunter Wilds honek, onartu ahalko diguna da crossplaya, beti aipatzen duguna egunero garrantzi gehiago hartzen dula, ze azken finean pena bat zure lagunak edo beste konsola baten edo beste plataforma baten badaude beraiekin jolastu ez ahal izatea, baina bueno, Monster Hunter Wildsek eskainiko digu hori, beraz, bai PC-en, bai PlayStation 5-ean, bai Xbox Series baten egon
partidan eta bat, hemen ibiltzen zea modu kooperatiboan, pues hortan ibilialko zeate, hori biti da pozgarria. Eta PlayStationeko erabiltzaileak zaretenok, eos garenok, gehiago PlayStation 5 erabiltzaile baino PS Plus zerbitzua hartuta daukagun ontzat. Pixka lehenagotik sartu algea beta honetara, kasu horretan beta itxia izango da, baina beta irekiako eduki berdin izango du. Ze, gaurko egunean bertan, urriak 28an irekiko da sarrera, beraz. PS Plusa daukazutenok jada gaur arratzaletik. Ez dakiz jada badagon eskuragarri, edo igual normala olako gauzak aktualizatzen diatzako 6-ek 7 galdera, hortaz. Baina, gaur arratzaldea iluntzerako izango duzute. Eta... hori puntazo, ez? Pentsatzen dut PlayStation 5-ekoak eukiko dabe aukera, eukiko dozu aukera, jolasteko gaurtik ostegunera, eta gero ostegunean beta irekian sartzeko, ez? Horiak guri luzatu ingo zaigu ze arte, azaroak 3 arte. Ez da guztia, ez? Bai, hori da. Bera, igual, aprotxatzen dut, esan deten ez, bezala ez. Ez dut inoiz probatu zea, Monster Hunter Wilds bat, Monster Hunter bat, eta aprotxatu zaket probatzeko lehenengo aldiz, beta bat, gainera trailer berria erakutzi dutetan nahiko espektakularra ikusten da, egia zan, grafikoki. Nik uste dut, Worldsetik nila asko erakarri joan, ez? Estetikamente eta oso polita ematen da, baina, karo, MMO bat bezala planteatuta, egia da, denborari bentsat ez nebala euriko. Hori bai, egia da. Eta horre botatzen joan, batez ere atzera, kasu honetan. Bai, baina, probatu ingoet. Baina, probatzeko merezi dela pentsatzen da. Eta esango ez da, itxura batera moten da Dark Souls badala. Bai. Baina, karo, ezin da izan. Nik uste dala pixka nazketa bat, Souls bat, eta igual, eske Pokemonen naiz atrebitzen ezatea, porque gehiago harrapatuta behaiekin borrokaitezu, baino... Bai, Soul bat esan dezakegu mostroekin, nana. Probatu eta kontatuko dozu. Bai, agian urreko astean ekartzen dut. Gaina astean, nago justu epokaten, ostegunean beste gauzat ateratzen da, etaren zain nago. Baina, ostegun arte ez daukat ezer gauza handirik jolasteko, eta igual, gaur iluntzen jartzen dut deskargatzen, eta bihar eta etzi probatzen dut. Eta, azirako impresio inizial batzuk ekartzen dizkitzuet. Hori da. Baina, landaraz dago, baina zue ze bateraz. Bai, egia da ez dutela egin oraindik, Ze, albistea da, Steam Deck gailuak erabiltzen dago Steam OS, Arc Linuxen oinarritutako sistema eragile bat, eta 3.6 emeretzi bertsioa argitaratu du, azkenean egonkorki, stable edo adarrian, esan dezagon. Eta bai LCD eta OLED bertsioen dako, era guztietako dozenaka hobekuntza eta aldaketa zerrendatu ditu Valvek Steamen. Egia esan, honen zain jende asko zeuan, eta bertan bildutako hainbat berritasun, dagoeneko ja ezagutzen ginu zen, batez beta erabiltzen daben, edo prebio erabiltzen daben adabakien bitartez. Baina, aurrikusitakoa, baino lan gehiago eskatu dutze dana txukuntziak. Azkenean badakizue, Steam Deckak ja dauzkala okerez baldin banago 3 urte. Eta urte hauetan, kristonetako egurra mondotzela sistemari, eta hobekuntzak nabarmena lortu ditue, nik uste dut erabiltzaileok espero ginu zena, baina askoz gehiago gainera. Eta Arc Linuxen oinarria eguneratu dabe, eta kernela 6.5 bertsiore igaro da. Orduan, hardwarearen bateragarritasuna hobetu dabe, sistemaren errendimentua igo, segurtasuna, eta orokorrean egonkorragoa da. BIOSa berriztatu dabe, hori ikusiko doneri zela eragiten doztan, zeneukan BIOSa pixkate ikututa hainbat gauzatarako. Ikusiko dugu apurtzen daben, ez daben apurtzen, baina, pentsatzen dut berriz eginda jugadia, ez dela gongo arazorik. Steam Deck LCD originalandarako, Steam Deck LCD originalarentzako eguneraketan nabarmen bat aipatzen da, bai, batez kargarekin erlazionatuta. Karga gutxiko egoeratan, bateriaren iraupena 110an hobetzen da, eta gainera, overclocking kontrol batzuk gehitzen die.
ni be neukan ikututa bideosa hortarako, bateriaren kontu batzuk, eta memoriaren beste gauza baterako. Eguneko 10 asko da, Sistema eragilearen... Errez ezaten da, baina Bai, asko da. bai, eta batez be justo falta jatzunean, ez? Igual etxatenean entxufe batetik gertu eta sabiz jolazten bastakit. Autobus batean, tren baten ero, eta igual, hori laguntzen dago, bai, desde logo. Eta gainera, eguneratzen abiadura bizkortu dabe, eta baitza pizteko denbora. Nire ustez interesgarriagoa. Eta gainera, mesa 24.1 grafikoen driver bat implementatu dabe. Eta bere hobekuntza hori gartzen dan. Bukatzeko, bideojokoen eraldaketak edo motak instalatzen dituen pertsonendako oso interesgarria da, ETC karpetan gordetako eta aldatutako fitxategiak ez dituen modifikatzen eguneratzeekin. Orduan, ez datzu lan guztia atzera botatzen, ez? Egin baldin badozu kistonetako montajia zuk zure jokuak eta ukitzeko, eguneratzen dozu eta ez dago ezer aldatzen. Eta, horrez gain, beste gauza pila bat hobetu ditue, hori, bai, nahi baldin badozu joan Steameko horri aldera, eta begiratu ze aldaketaren azkenean bertsio honetan, eta eguneratzeko betiko moduan. Sisteman joaten za Steam Deckean eta eguneratu. Bai. Orduan, oso erosua, eta ez dozuenak ezer ikutu, eguneratuta igarriko dozue aldaketia. Hori da. Nik, egia esan berraukat, Damian, Valvek ikustita aurretik atera ditun beste produktu batzuk, adibidez, ni baukan Steam Linka eta Steam Controllerra, non beren soportia eta etzun denborazko aguantatu, neko azkar itxizan, nero bakit Steam Machinak egon ziala, eta haiek ere soportearen limitatu izan zutela, eta beldur pixan haukan Steam Deckarekin berdina gertatuko tezan, igual, espero esan hainbeste etzula salduko, eta pixat alboratuta utziko zula, baina esan behar baet, harrituta naho, ze espero baino bastantez gehiago saldu da, espero baino bastantez exitu handiago izan du, eta Steamek, Valvek, espero uno baino bastanteko handiago mandio, soporte handiago mandio. Eta gainera bastanteko soporte ona ematen nahi zaila irutzen zaize. Nik uste, más o menos, nahi pertzepzioa daukatenagatik, ezagun nuke 4 hilabetetik pein, etortzen garela irratsaioan albiste batekin Steam Deckatik, aktualizazio partxe handi bat egon dala. Eta hori, erabiltzaientzat, nik uste hori baina gauza handia ez dago, hobea horik ez dagoela, jakitea, Valvek aktualizazioak egiten ari dela, eta aktiboki parte hartzen nahi dela, horrek esan nahi du, plataforma honek indarra daukala, eta ez dela zerbait hiltzen utziko dutena. Bai, azkenean nire ustez Steameko oso ondo jokatu dago hau. Egia dabe Steam Linka nire badaukatela eta Steam Controllera eta gaur egun oso ondo da biztela, Ez daukala soportori, baina oso tresna fina nire ustez. Bai, eta gero nire bildurra neukan Steam Machinen ondorengo, katastrofe horregaitik, Baina, kiston arrera hona eukizeban, igual momentu hobia esan bai, Linuxen Proton eta nola, hartu zituen baseren Wine eta herramienta guztiak eta Proton sortu zeben, ero moldatu zeben definitiboki funtzionatzeko topera, eta gaur egun iaia Steameko katalogo guztian jolazten da. Eta Steam eta Epicekuan, eta GOG, esaten dut. Iaia dana mugitzen dozu inungo arazori barik, Linux ibe sekulako, mesedia egin dutza, nire ustez. Ze sortu dago azkenean, Linuxa zeukan, nire ustez, azkenengo muga azkenengotariko muga ondietako bat, bideojokueak, jendiak etxe bala instalatzen horregaitik, egin ondi batean. Eta gaur egun daukogu kontsola bat, da biena topera, ez dauka inungo Nvidiarik, ez dauka inungo, jelosko betasunik eukibiare Windows bati, jolasteko garaian, eta, gozada da hori, zuk esaten duzuna, ikustia nola da bizten sekulako lana egiten. Eta gainera, lan haue GPL lizentzia azpian, publikatu inbia dabe, eta bestiok be aprobetsatu geinken lan bada. Hore, nik uste, elkarlan aritu aiteke, baina, ze hau, Valve eta, esan dugunez, Linuxen oinarretako sistema operatiboa eta ekosistema hartzean artean dagoen
ekar lan horre pilei aberazten dietela, alde batetik. Valvek aprobetxatzen du Linux inguruan dagoen komunitate irekia eta komunitatea oso konprometituta dagona, gauzak arrera ateratzea eta hemenek esan du bezala Proton eta azken aldean asko aizian lan egiten Windowseko jolasak Ubuntu ibiltzeko eta soilik ibiltzeko, baizik eta era erraz batean eta errendimendu on batean ibiltzeko moduan. Eta hortaz aprobetxatu da Valve, eta gainera aportatu du hortan, oraindik gehiago mejoratzeko. Baina nik uste Ubuntuko komunitateare asko aberazten dela, ze Steam Deckaren bitartez jende askore nik uste bildurra batean galduko zula Ubunturekiko. Eta jende batek esaten duna askotan Windowsera nago ohituta, eta horietako bat naiz, Eta orain Ubuntura pasatzen naiz, eski igual, jolas askotan arazoa dauzkat, edo ez dira ondo ibiltzen, edo ez dakit, eta bildur hori. Eta nik uste horretan lagunduko zula, ez? Esan dezuna, Ubuntu gauza askotarako oso fama handia daukat, asko erabiltzen da. Nire kasuan, lan aspekturako programazioa, adimen artifiziala, gauza guzti horiek Ubuntu edo Linux edo oinarritzen dianak erregiaria, hor argi dago. Pixa falta zauna da aspektu domestiko eta egunerokotasun hortarakoan sartzea. Domestikora da egunerago gerturatzen, interfaze hobeago dauzka, antzekotasuna pixat konpartitzen nahi da bai Windows eta bai Mac dauzkan ezaugarri horiek eta erabili erraztasun horrekin, oraindik badaukala ana. Behar da, Windows eta Macen escritorioak normalian lehenengo Linuxetik kopiatu. Ja, hori ere bai. Ja, gero igual ez dala estandarra, eta igual jendea itxakola gustatzen azkenengo nomea daukana ez dakit Ubuntuk, edo hori gertableke, baina beti egongo da distribuzio bat zuri gehien gustatzen jatzen itxurakin, KDE bat igual, edo, ez? Esaten duten, elementari bat daukanantz gehiago Macakin, edo... Bai, nik uste gehiago dela beldur bat, ez ezagutza, eta... Baina honek egiten da bena ezagutara, zi. Ez dakit zen puntutara ino Linuxan helburua dan, jende gehiago erabiltzea. Baina, aukera hori egotea bentzat nahi dugunen dako, kristona bentzatze jarneri. Eta egia da, nik egin ditutela etxean, kanpoan egon, eta ordenadore super kaskar batetik, nire estima zabaldu, eta etxean piztuta daukaten ordenadorian ejekutatzen da, eta streameatzen doz ordenadore oso sar batera, igual Elden Ring eta ondo. Bai. Eta pilo bat egiten ditzu. Bai. Hora alde hortatik beti izan da ez, Windows ez dago oso ondo optimizatuta, Mac bere munduan bizi da, 4 joko ateratzen dituzte Macera eta listo. Eta Linuxek Proton eta hauekin lortu baute kasi perfektoki ibiltzea ia joko guztiak zean, Ubuntu, eta gainera optimizatuago dagoen sistema operatibo bat izanik. Nik uste mundu guztiak irazten dula, eta bat zuk esan duzula, ez? Publiko hori nahi duena Windows albo batera dutzi eta sistema operatibo ireki eta libre batekin ibiltzea, aukera hori izan dezala, bide jokotan ibiltzeko. Ez da mugarri bat ez da izan. Hori da. Notizia honak ez, Valvetik. Desde luego. Eta badare beste albiste txiki batzuk, uste dut aritz. Hori, azteko, Damian, esan dezakogu joko hau ultramitikoa dela, ez? Metal Slug, bentsat, niko goratzen nahi zen arkadeetako geletakoa, Metal Slug, supermitikoa da. Baina, oraingoan aterako dute Metal Slug berri bat, baina ez da ohiko Metal Slug bezalako izango, spin-off bat izango da, eta Metal Slug Tactics izena du, eta neko gauza diferente izango da ohituta gaudena Metal Slugetik, ze alako, nola esan honuke da, jolas, izenak zetan bezala ez, taktikoa bezala da, estrategia puntu bat hartzen dira. XCOM rollo batera, ez? Hori da, pixar rollo hortara. Oso, ondo geratzen da, ze unibertsua Metal Slugena estetikoki eta beti pila gustatu zaidana izan da, eta ondo olako spin-offak egitea, ze saga supermitiko bada, nik ezago nuke bideojokotan bentsat
ja adin badaukaguno, Damian, Metal Slug dala gure gazteriaren parteat definitu izan duna, jolas hau. Eta ikustea gaur egun momentik jarretze dutela ateatzen, eta gainera genero berdinetara eramaten dutela, pues oso polita da. Bai, eta garbi dago gainera erabe badakizela, animazioak eta itxura atal grafikoa betikoa da. Orduan, bai, oso agradablia da biztara, eta, bueno, azkenean joku mota bada, arrakasta handia daukan azken aldean. Pentsatzen dut, bueno, PC-a irakurriet leno, hemen agertzen da, PC aterakoa, Nintendo Switch, PlayStation 5 eta 4, eta Xbox One, eta Seriesetan, beraz, kasi plataforma guztietan aterako da. Daneta. Ez nintzen harrituko zean ere mugikorretako edo tabletetan ateratzen daute, ze azken finean, Metal Slug normal bat igual ez da egokia, baina horrelako tactics bat XCOM da estiloa estrategia pausatuan nik uste taktiakin jokatzeko ondo egon daiteke. Oso egokia da. Eta nik, baira, albiste pozgarria, nik uste beste Metal Slugen bat aiziala garatzen, remasterra o remakeen bat, baira, jolas, leheno komentatu duen Ubisoften kasuan bezala, Rayman bezala, haure da bideojokoen historian bere bere aurkitxoa daukana eta bere tokitxoa daukan joko bat, eta, bueno, jokola zauen bizirik jarretzen dutela jakitea, nahiz eta ez izan publiko masiko batentzako, beti da pozgarria. Eta albiste laburrez aldatuz, bueno, Damian, nik hau irakurri nun, Landerrek uste jarriz, bueno, blogean idatzizun, baino Telegramen irakurri nun, eta aluzinatu nun, ze analog 3D kontsola, bueno, analog 3D izena duen kontsola bat aterako dute 2025ean, non Nintendo 64ko jolasak laukan bere izmenean jokatzeko bali izango. Eta, ja harritzen hau askotan emulatzain bitartez eta olako jolas hain klasikoak erabili izatea, ejecutatu izatea lauka bezalako resoluzioetan, ja hardware bat ateratzea honetako balio dizuna aluzinatu egiten dut. Baina, bueno, ematen... Gainera, nik ez dakit ondo lehtu dute, baina da, joko originalak sartzen dituzu, eta laukan jolazten dituzu. Horian, nik kontzeptu hori ulertu nun behitzat, hau da. Ez da ize magia ingo, baina... Gara, azken finean, ikusi beharko... Bueno, hau, eta hemen, pena Landerrez dagoela, baina ikusi beharko horrelako ateratzeakoan, ni pentsatzen Nintendorekin itzein da ongo diala itera dikustena, ez? Horrelako tinglaua montatzen baduzu, eta Nintendoren zizan desiz klasiko bat etortzen bat zaizu, beste graziik ez diozu egiten. Ze gaina hardwarea izia fabrikatzen, ez da lain erraza. Bai. Zorak erizia, FPGA batekin ibili omen die, urte pilo bat, eta azkenean lortu dabe, hori, jokuak laukan mugitzea. Kistan salvajada pentsatzen jat, eta, bueno, pentsatzen dut hori, Lander eta txateko jende asko, posik egon du dira. Bueno, doble maler baki dengo dela txiribueltak ematen, bera Nintendo irutela oso zalea da. Doble maler perfect darken ibili berko zea kontsola berozten maezu, ez? Aber zer erantzuta ingo txatean. Eta bitartez ez aprobetxatuko esateko, erreserba egin daitekela kontsola honena, urriaren 21ean hasi izan, erreserba, beraz, ja da egin dezakezute. $250 truke egin dezakezute kontsolanen erreserba, baina albiste txar bat daukau eta da kontsolak ez duela aginterik ekarriko, beraz, erosi beharko da, eta aginte bakoitzak $40 balioko ditu. Ez dira oso garestiak, baina, bueno, jolas retroen zaleak zeadetuenak, eta baki Gamerauntzean komunitatean asko zeadatela. Bueno, nik uste konsolaneko polita dela gaur egungo etxean dauzkagun laukako telebista erraldoi horietara konektatzeko. Eta gaina, badauzkatzu, jolasetan gastatu berrik ez daukazute. Osea, baldin badauzkatzute Nintendo 64ko jolas klasikoak, sartu kartutxoa, eta
Bai, ala eta be, ikusten den gamepada da, gamepad normal bat gaur egungoa, ez da Nintendo 64ko gamepad bat. Aber, sortute, pixat, inspiratuta Nintendo 64ean, bueno, hirugarren zea hori falta zaio, euskarri hori. Joysticka, Bai, ez? hori. Eta 8-bit dokin enpresarekin egin dute, 8-bit do ezautuko Bai. zulan, Damian, Bai. mandoak bai. geuk ere izan ditugu gemerauntzian, eta oso ondo egiten dute, eta baino... Bai, oso berezia kontua. A ver. Bai, aber ondo ateratzen da, ze pozgarria daulako albiste kuriosoak etortzea beti. Bai, ze hardware aldetik olako apostuak potentia dira. Eta gauze kuriosoekin jarraituz, askotan aipatu izan dugu, Age of Empires 2an kasu aluzinantea dela, ze jolas honek izango ditu, bueno, 15 urte baian gehiago izango ditu. 25 urte? Bueno, 25. 99 25 urte dauzka, motz geratu nahiz oso. Eta, orain dela, denbora ez asko, bastak 6 urte izango zen, remaster bat atera zuten, remaster remakea. Eta, remaster remake horrei DLC-ak ateratzen jarraitzen dute. Eta, oraingoan, Age of Empiresan Chronicles Battle for Greece izango da. Oda, Grezian oinarritutako kanpaina edo DLC bat izango da. Bueno, kanpainan 3 borroka biziko ditugu, bat maratongo borroka, ezaguna dana bakizute, olimpiatako maratoi hortiatu. Bestea, izango da, 300 pelikula ikusi badezute, termopilatako gudua, gogoratu espartanoek zeintzian, Persiarren aurka borroka intzutena. Eta azkenengo borroka izango dana, Salaminakoa, hori da, Jerjesena. Eta, bueno, azkenengo Salaminakoa, beira. Greziakoa beti da oso klasikoa Age of Empiresetan, Greziar imperioa, eta bueno, polita da historia gehiago sartzen jarraitzea. Eta, bueno, izango zute, azaroak 14an izango zute jada DLC-a, eskuragarri, PC zen Xbox-erako. Eta hotxe zian albiste laburrak. Damian, jotzen dugu analizira? Bueno, bai, venga, bota, saiatuko a ber denbora ematen da. Aurrera. Analizia! Bueno, gaur Supraland izeneko jokuari buruz jartungo da, Supraland. Histerio hau benetan 2004an hasten da. Unreal Tournament 2003 joko bikaina, ez dakite ibili zinan zu, Aritz, ni asko ibili nintzen. Ja, ez dakit. Unreal Tournament 2003an. Azkenean shooter bat... Unreal Tournamenten ibilitan hau, ez dakit edizio hortan justu ibili nintzen. Vale. 2003 azkenean mod pilo bat egin zituen, eta hauetako bat Death Valley izeneko moda zen. Eta Death Valleyek futbol amerikarra, eskubaloia eta tiruak, ez, juntatzen zituen. Imaginatu, azkenean da, ez dakit, pistola batekin, hartu pelota bat, eta ez, gola egitera, edo olako zerbait. Gaur egun, itxita dauzka zerbitzari guztiak, eta tutoriala bakarri jolastu leike. Eta orduan, 2013an, David Munich izeneko aleman batek, Supra Games izeneko garatzaile eta argitaletxe bat sortu zeban, eta hori, gaur egun Supra Gamesek 6 pertsona dauzka lanian, eta David berabe barne dago. Orduan, 2019ko otsailean, Munichek Supra Ball argitaratu zeban. Vale? Supraverseko lehenengo jokua izango zana, baina gaur egun, ez dakit salgai dagoan, ero martxan dagoan, bez. Hau, azkenean da, Death Valley izan zen horren klon bat, baina ezokan berezitasun bat. Eta berezitasuna honek ziren batez be estetikoak. Bai, jokalariak azkenean, die, protagonistak, jostaiuzko kolore bizidun, plastilinasko txotxongilo batzuk, ez? Ikusten zabiztenak zuzenian, edo bideoa ikusten zabiztenak, ikusi dozue azkenean olako jostaiuzko mundu bat, eta horra gertzen dien pertsonaia horrek, horrek pertsonaia jokalariak erabiliko daben pertsonaia. Eta azkenean zuza hori, jostaiuzko txotxongilo txiki bat, eta pelikulatan ikusi hori ditugun jengibrezko gaieten forma gogorarazten dozte, baina kolore batekin, azkenean plastilineakin eginda. Normalean,
Eta hasiera batean gorri eta urdinak dielarik. Orduan, saga hau zerena doia, azkenean saga bat bezala ulertu behar da, ba, nik behintzat Supra Bowl ez neban ezagutzen, eta honen ostean Supraland sortu zeben. Gero, Supralanentzat Crash izeneko DLC bat, eta azkenean ba, motor eta baliabide berdinak erabiliz, azkenean esango dugu DLC bat zala, baina pixkate luzatu omen jakuen, eta sortu zeben Supraland 6 inches under. Bai, azkenean esaten nahi da bena, 6 atz bete azpian, ez? Badakizu haritz, inglesak esaten da bera, ez? A 2 metros bajo tierra, esaten da bezala. Ba, erakera esaten dabe 6 feet under. Eta inches erabiltzen dago, azkenean oina izan beharrean pulgadak, ez? Txiki-txikia dielako pertsonaiak. Eta hori da, eta oin, badabil, Supra Games, Supra World izeneko joko batian. 2025 urte hasieran aterako omen dana, eta izango zen joko honen oinordekoa. Honek badirudi, daukala, hasierako Supralanen itxura, baina berrikuntzak ekarriko ditu grafikoki eta mekanikoki. Eta egia da, DLC-tara, joku originaletik DLC-tara, mekanikoki berrikuntza pila bat eta sartzen saiatzen dela. Orduan, puzzleen joku bat izateko asko eskertzen den gauza bada. Nik nola ezagutu noan hau? Bueno, azkenean, igual nik eta zuetako askok be, eukiko duzue Humble Bundleen lortuta Supraland eta Supraland 6 inches under, ero 6 atz bete azpian. Ze nik ikusi notan lagun batik jolasten, estimen eta esan egon, abese da nau, eta ni beba neukan, ja, erosita, eta sekula konturatu bari nengoa. Klasikoa, ez? Jolaspian erostituzu eta erostakizu zen daugazun ere. Bai, begiratu zuen liburutegietan, ze igual badaukazu eta kristona da. Eta, bueno, orduan, jakin barik zesan, hasi nintzen probatzen eta pentsokaten kriston jokua. Hasieratik harrapatu ninduan jokagarritasunak, eske gisa da, itxura eta dala, jendeak esan da, oso infantila, ez dakit, historia da oso, ez da oso sakona igual, baina puzzleak eta mekanikak segitzuan harrapatzen zaitzu eta estetikamente oso agradablia. Baina, simpatikoa erutu zaitu. Hori da, simpatikoa esan daike. Hori da, izan lehike. Eta orduan, bueno, oso txuria da, ez daue, Holson jokua ez da guztiz, ez? Badare tiro bat, etxaiak eta hori, baina die, etxaiak eta ez die bat pesaiak. Osea, gehiago da puzzlien kontua, bai? Badare pare bat boss eta hola, baina oroko herrian dana, puzzliekin egiten den gauza da. Eta, bueno, benetan asko gozatu dut, 100% pasatu ditute logro guztiekin, lorpen guztiekin, eta benetan gomendatzen duten joku bada. Ze gainera dago, lorpenak egitera bideratuta dago. Jokua pasatzen dozunean, kredituak ikusten dituzu, eta gero lortzen dituzu beste objektu batzuk lorpenetara begira dienak. Bai, ez jokua pasatzeko, baizik eta lorpenak lortzeko eginda darena. Eta orduan, bueno, politxa da, azkenean nola dan misterioak eta puzzleen joku bat, guai dago, ez, misterio guzti horren nola askatu ero asmatzen jakitia. Eta bueno, azkenean, ze generotakua da Supraland? Nik esango luke dela Metroidvania, puzzle joko bat eta sandbox bat, nahazten dituan joko bat. Ez da asko ikusten jolaza mix hori duten, Ez, azkenean nik uste dut, bueno, tipo hau, ez, David Munihau esan zegoen honek, nik ingote abese gustatzen jaten gauza bat, inzeban, gero ezitu eukizeban, eta hasiko zan garatzen tope profesionalki ero saltzeko. Berez, momentu hortarate sortu zeban jokua, ez dut uste salgai ipingi zeban izekula, orduan, alako estudio txikia, alako saiakera berria, ikusten da, olako ensaio bat izango basan bezala, baina nire ustez oso gauza desberdina hasiera batean eta politxa geratu jako. Ez desberdina, daren gauzak ez dararako beste joku batzutan, baina ustartzen dituanak eta modu ontara ez dare asko. Gainera, umore askokin jokatzen da, eta politxa da, benetan. Orduan, egurrezko espata bat lortzen dozu joku hasita segituan, baina oso poliki biltzezaz, oso salto gutxi egiten dozu, ez dako zu inungo botere errarorik, eta segituan joateza, olako gauza berriak lortzen, irudimentziotako puzzleak asmatuz, eta laizte, mapa guztian ziar, oso askar, eta eroso, eta nahi bezala ibiltzeko aukera daukazu, ez? Eta hasiera batean emoten da bezinezkoa dela. Eta beti begiratzen dozu puntu batera, eta esatozu, ni horre joatean nahi donik. Oso segonbia da. Eta, eventualki oso posible da hori horrela izatea, ez?
horre iritsi alizatia. Estetikoki, ez da egin beste jolasen bat edo marrazki bizionen bat, Bai. edo zerbait akordatze baino ez naiz erortzen guztiz ere. Egin esan dezaket, Ja. Toy Storyren puntua badaukala, Ez ematen dakit. dula Ez que bai, jostailu... igual, karo, zue pentsatu dela sandbox bat benetakoa, ez da, azkenean pertsona baten, ume baten jardineko jostailuen mundua, edo. Eta orduan, karo, hor dago erreinu gorria, erreinu urdina, hor dago borroka bat, are etxaiak, mendiak, lakuak, eta danetik, eta orduan topatzen dituzu arkatzekin egindako farolak, borragomak toki guztietan, kandela bat, holako gauza pila bat. Orduan, bai da mundu bat miniaturan eta eguneroko gauzak sortzen ditu eraikinak. Adibidez dago kubo erraldoi bat oso zaila dana bertara igotzeko eta holako gauzak. Entzatzet, parkour aspektua izango la zaila igotzeko esaten dezuna. Badauka, parkour asko baita, eta gainera daukan grazia da modu piloa darela gauza berdinak egiteko. Hainbeste tresna eta mekanika lortzen ditugu, bakoitza erosuen sentitzen den moduan pasatzeko aukera daukala. Ez dira errezak, azkenean dago pentsatuta modu batera egiteko, baina modu hortara ez badozu egiten be, igual zailagoa izango den beste modu batera lortuko dozu. Naiz eta igual zu bestia ez dozu ikusi, eta zure modura zailagoa izan dabe lortzen dozu. Baina kristonetako puzle txukuna dauzka, ez, adibidez egiten dut kinuak lolari edo, ez, zela esaten da, tierrak eta plata eta gize, eta olako gauza batzu be, platino, challenger, olako gauza batzu be, agertzen dio, olako txistiak eta pila bat dare, jokuei buruz eta egunerokotasunei buruz, eta zeinek sortu dituan, ez erakitzen da berba, zein da gure sortzailea, eta azten dira, jainkoan, roi hortara, edo pixka baitza berbetan. Eta, bueno, nire esperientzian, azkenean, 3 jokuetan 100% lortu dut, eta 21 ordutan, lehenengo jokua pasatu zenke, dana lortzen, gero DLC-an, beste 10 ordu inguru diela, eta urrengo jokuan be beste 10-12 ordukin lortzen dozula pasatzea dana, osoik. Baina, bueno, gutxi gora era erdiakin pasaten dozu jokua. Baina, esperientzia polita da, nire ustez osorik egitea. Eta hori, lortzen diela mekanika eta tresna batzuk, naiz eta jokua pasatuta egon, garela eginda askoz errezago mugitzeko mapan eta lortzeko beste gauza batzuk. Karo, ezin dut hitz egin askoz, puzleak eta mekanikak ez zapusteko, baina merezi dago, Ez dakit beste bideoren bat ikusten da bizten entzate ipingi zenken, gehiago daren, ero zabizan ipintzen lupean. Zean daukat jarrita, gameplay osoa daukat jarrita. Ozta, pixeta aurrera pasatu ezakegu, eta... Bai, eske zonak eta asko aldatzen die, eta horregaitik esaten dute. Batzutan eskatzen dau gehiago pentsatzea, beste batzutan trebetasun gehiago, eta askotan gertatzen dana da, aspaldi erabili ez dozun tresna aeromekanikaren bat, eskatzen dutzula, eta karo, zuia sare beste rollo batera, eta gero igual txorrada bada, baina konturatu arte pixka kostatzen jatzula. Baina, eri gustatzen jat, azkenean da, printze koldarrak, fakzioen arteko sabotaiak, jende famatu eta grupiak, traidoriak, gezurtiak, trampak eta danetik. Eta gainera, badare gauza grazioso batzuk, gero komentatuko dutzut, jokua oso koloretsua da, protagonistatatik hasi eta, lorategi hori esan duguna, badare zona gogorragoak, labakin eta hola, baina da nadie nahiko agradabliak. Eta ez dozuenak ikusi, edo eta biztenak ikusten, hau entzuten dozuenak, gomendatzen dute Supraland gameplay bat edo ikustia, pixkat, edo trailer bat, spoilerrekin kontu zibilita, noski. Eta gomendatzen dut, zer gertatzen da DLC-ekin, edo DLC eta jokuarekin, Crash DLC-a, ero Supraland 6 atzbete azpian jokuarekin, oso ondo dare, biak aldi berean gertatzen die, hau da, joku nagusia bukatzen da momentuan, gertatzen die bai Crash eta 6 atzbete azpitik. Pertsonaiak desberdina die. Orduan, grazioso da, interaktuatzen dabe lehenengo jokuko pertsonaiakin,
eta baita eren artean be bai. Hau da, zu jolasten dozunean Crash, interaktuatzen dozu beste bi pertsonaiekin. Eta gero, jolasten dozunean 6 bete azpitik, ikusten dozu, ze momentutan, gertatu dan, beste jokuan egondan interakzio hori. Hau da, beste kaldetik, adibidez, zuri irekitzen baldin badotzu beste jokalariak ate bat, blokeauta geratu salako, gero beste jokuan, behartzen zaitu irekitzera ate hori, zerbait egaitik. Eta nahiko txukuna da, ez? Momentu hori ikustia eta esatia, jode, hau zan, ez? Han irekiziateanean atea, neun nitzan. Eta horrezuneko nahi nintzen irekitzen hori konturatzeza, Osea, ikusten dozu, jolasten aztezanean esatozu, hau izan behar da. Eta, de hecho, ikusten dozunean lehengo jokoko protagonista, nahiko grazioso da, zezuk momentu batean bestozu ikusten protagonista jokuan ziar. Eta gero ikusi txendozu irugarren pertsonan, eta esatozu, hori nizan behar naiz, edauka euskan objektu guztiak, hilia ez dakit nola, eta nahiko puntazo da. Gero be koleksionable batzu behartzen soia, topatzen dozu, ez dakit, Indiana Jonesen txapela, Harry Potterren ez dakit beta aurrekoak, eta holako gauza batzuk eta, Gokun hilia be bai, eta bueno, ez da gehiago esatera, baina holako gauza batzu be topatzen die, eta gero bastante aldatzen diela, ez? Kultura popularrai referentziazko daude, lehen osan zu bideo joku beste batzu. Bai, ikusten da David honekin dabela jokua, eta gustatzekakon gauza esartzen joan da, eta grazia itzen dutzen gauzak, eta nahiko txukun. Eta gero hori, diferentziatzen diela bastante. Crash dago oinarrituta beste gai batean, demagune espazio ontzien eta lekuz aldatzeko rollo bat daukala, eta gero 6 bete azpitik izango zen lurpean egin behar dugun joku bat. Orduan, askoz gidatuago igual dago, tunel batzutatik eta bar, baina gero dauzka gauzak oso oinarrizkoak supralandenak eta mekanika desberdinak, orduan bi DLC-ak edo DLC eta joku honek, bigarren joku honek, badauzke gauza nahiko desberdinak eren artean, naiz eta gero azkenean jokua berdin-berdina da. Orduan, mekanikak aldatzen die eta erronka da, hasieratik ez dakizu guztia erabiltzen berriz. Damian, bi galdera nire partetik, alde batetik. Pentsatzet, pertsona bakarreko single playerra izango la jolaza, hau da, zula aukerarik izango multijokalarian edo lokalki biltzeko norbaitekin, ez? Bai, uste dut, nahiko seguro nago ez dagoela. Esto pretendidu bez, baina nahiko seguro nago. Eta ere jolaz izuarria hundia ez da hortaz gaitasun horiek. Ez. Eta ero bestadetik. Bai, seguro, gainera, begiratin dut, esateko, ez da hori inork egin, baina, bueno, oso seguro nago, Bai, jokalari bakarren dako da, bai, konprebatuta, jazta. Gero, bigarren galdera, hiru izango dira galdera gazkenean, Bigarren galdera da, jaztu zait. Bai, PC nibilizia, zuk esan duzu, ze Humble Bundle zaukazula izan zu. Beste plataformaren batean badago? Bai, Nintendo Switch, PC, PlayStation Lau eta Xbox One-en fijo. Eta gero 6 bete azpitik dago bentsat PlayStation Bost eta Xbox Seriesetan baita. Ez nago ziur, ez totela topau, gehiago da, ez totela topau informazioa, ez dagoela, lehenengoa. Azkenean, motor berdina eta dana iguala eukitza, ez dauka arazorik berez ibiltzeko PlayStation Bost edo Xbox Seriesetan. Batein bat zu besteak eramatez lutkela teknikoki... Bai, ni pentsatzen dut guztietan egongo dela, baina, bueno, hori igual zuk PlayStation Bostian begiratu zenke. Begiratu zaret hori. Baina, bestela plataforma guztietarako dago jokua, Unreal Engine erabiltzen dau, eta, bueno, oso ondo ikusten da, eta gero Super World oso itxura ona dauka, bentsat estetikoki ikusi izan dituten irudietan. Eta egia da, ez tabela Linuxerako natiboki garatuko horrepena emandoz, baina, gero, 6 pertsonako taldetxo bat, esperientzia gabe hortarako, eta Unrealen be itxuri danez ez da oso erreza espaldin badakizu Linuxerako eta sortzea. Bueno, pena da, baina egia da ni Protonekin be joku honetan Linuxen ibili naizela, eta ondo. Protonekin perfectamente ibili naizela. Bai, eta hasieran ez, zan jokutako bat kostatze jakona. Pentsatzen dudala hori, garatzaile gutxikin eta gauza polikiago egiten dituela. Baina bai. Nere ustez, ni pertsonalki esango nuke
jokua oso ona dela. Bai. Zelda, Metroid eta Portal gogora ekartzen doz joku honek. Ez bere limitazioekin, baizik eta bere gauza konkretutan, egia da. Eta esperientzia itzela da mentzat, probatzeko segera oso laburra da jokua, bai. Orduan, pasatzeko ez dago arazorik, ez da joku bat denbora pilo bat eramango dutzunik, eta gainera ez da saia bez. Badauzka bere buru osteak emango dutzune pusle batzuk, baina, bueno, ez dakit hori ni baduzue hitz egin, kontsultatu, lagunekin begiratu edo buelta batzuk eman, baina azkenean nivel lortu dute arazo barik eguneko egunien pasatzea, eta animatzen zaitu eta probatzera. Ez dakit zu daukasun aritz, behiratu duzun liburutegian, igual badaukasun. Ez behiratu eta, orain momentuan ez nijoa zerra irekitzea, ze hiru pantailetan gauza dauzka, beraz, baina bai, gero behiratu Vale. eta aprobetxatu zau esateko, Damian, interesatzen zaigunok probatzen nahikoa genuke jolasa, zenbatean dago, Supraland dago, aipatu zuna. A ber, oin crashakin dago, 1,5 bat berapen batekin, 28 euro, crashakin, hau da, jokua eta lehengo DLC-a, eta gero beste izango zala Supraland 6 inches under, 20 eurotan dago. Eta, bueno, Supraland normala be 20 eurotan dago. Nik uste dut, merkiago egon izan dela, eta esaten dut zut, Humble Bundle batian hartuta nago, agian merezi dago, pixkat. Itxoitea. Eukitzia, izela, nun begiratzen zeban Landerrek, Steam DB, ero... Ufa, ez dakit. Ez dakit nuzan. Baina, bueno, Landerrek begiratzen zituen jokuen, beherapenak, eta zenbateraino jeitxita zegoan, baina, bueno, nahi baldin badozu probatzia be, 20 eurotan hartu leike, eta ikusi gabe ze pentsatzen jatzen. Aber, jenteak igual pixat itxoin dezake, ze alde batetik Black Friday-a lestea, así que hor posibilidad egon deskontuak inegotea. Eta ero, betiko ez, Gabonetako Steameko beherapenak hor daude, eta horrelako jolasak, jada pixat urte batzu dauzkatenak, ohikoak izaten dira deskontu batekin aurkitzea. Bai, eta hori, gogoa baldin baukazue bat hartu, probatu, eta gero gustatu baldin bajatzea, aritzek esaten da bena, itxoin. Eta gainera kontutan euki, 2025an irtetzen baldin bada beste jokua, ziurrenikos beherapenak egongo diela. Hori da. Aprotxatzeko lantzamentuko hype hori pixa sortzeko, hori da. Oso ondo da mien. Beira, jolaz hau numaiten ikusitan auka, baina ez joratzen nun, eta referentzia bastante onak eman dituzu, beraz, itxura ona dauka, bai. Olako... igual gero buruti bera botako doztazo, baina, nik uste dute txukuna gala. Igual, hemen bukatzen dago, ze ja ordu bete pasatxo damak iguta. Hori da, oso ondo. Mila esker entzuten egon zaten guztiei, betiko bezala, datorren hastian 3 egoteko aukera daukagun, aspaldiko partez, eta, bueno, mila esker aritze realizazio lanagaitik, mila esker Lander albiztegatik, eta datorren hastian egongo ba. Hala aprotxatu guztia lagai dala. Agur. Hori da, agur.